Iaz urte oso berezi izan gindun, handengo larengoaren urte hurrena zela eta egitasmoz betetako urtea izan genuen, eta horien artean Andoain Laburrean film laburre lehiaketa izan genuen. Andoain Laburrean, esan bezala, euskara hutsan egiten da film laburren lehiaketa bat da. Bere momentuan duela urte bete egitasmonekin nahi izan genuen zen, zine eta bideoaren mundu zabal honetan nolabait ere euskara txertatu edo bintzate saiatu eremu horretan ahalik eta gehien zabaltzen. Andoainen bai ikusten genuen bazela pendiente genuen etxeko lan bat, are gehiago kontutan ukita zine eta bideoa, Andoain zer nolako referentzi bilakatu da eremu horretan, zine eta bideo eskolari esker. Eta beraz, proposatu genuen, estilekin elkarlanean, egitasmo hau edo aurrera eramatea. Esan bezala lehiaketa bat denez, ditu bere oinarriak eta horiek Ainoak esplikatuko dizkigu. Parte hartzeko, 16 urtetik gorako parte hartzaileak aldute parte hartu, profesionalak ez diranak noski, eta lotura Andoainekin Andoainen bizi ikasi edo lan egiten dutenak izango dira. Horretaz gain, esan dugun bezala euskarazko izango denez, filmak hizkuntzik baldin badu, ahotsa, musika edo elementu grafikoren bat, dena euskara hutsean izango da. Gaia librea bada ere, objektu bat agertu behar du, aurtengo honetan Manuel Larramendiren liburu bat, edo zen, baina Larramendiren urte horrena aurten dela eta liburu hori kaleratu edo agertu beharko da. Lanak 5 eta 15 minutu bitartekoan izango dira, eta tartean kreditu tituluak ere barren sartuta. Horretaz gain, partade bakoitzak gehienez 2 lan aurkeztu ditzake, izan daitekeela bakarka zein taldean, eta hobesten diren artxiboak MOV, MPEG, FLV edo Windows Media Bideo izango dira. Eta aukeran, edo zein erresoluzio edo bereizmen ontzat emango bada ere, 1280 bider 720 edo eta 1920 bider 1080 da HDak hobesten dira. Pixka bat, sariei dagokionez, esan 4 sari izango direla, lehen saria 300 euro, bigarren sariarentzat 200 euro izango dira, hirugarrenak 100 euro jasoko ditut, azkenik laugarren sari bat 335 eurokoa, eta lanak aurkezteko azken eguna azaroaren 23a asteazkena izango dela. Azkenik, abenduaren batean, ostegunez, Astero Kulturgunean arratsaldeko 6etan emango dela ezagutzea, epaimahaiak aukeratu ditu 4 lan horiek. Nik aurreko urtean nahiko probatuak nintzen horretan, hori ikusten nahiko kutre aurreko urtean nebana, baina nire izan zen esperientzia bat, izan zen nire lehenengo lehiaketa laburmetrai bat egiten, eta ez dakit jende animatzen dut parte hartzera, nahiko errezaderako 5-15 minutuko bideo bat egitea.